plazerra esan da. Eneritzegaz eta nagoregaz. Ondo etorri danok plazerra esan da podcasteko lehenengoko saiora. Mikrofonuen eskerrezkoi, Eneritz Eta nagore. Zebokaz batera, euskeraz eta sexologiaren inguruen berbakaz enredateko. Gaurko programan, heziketa sexuala ibilku hauen daminen. Zer da heziketa sexuala? Zereri esaten datzo? Importanti da heziketa sexuala jasotia? Noiztik, horren barri gure basunokin eta geuaz batera sostrie, geratu. Plazerra esango data. Okinzu edo hartuzu heziketa sexualik inoiz, eta hartu basun zelako zan da esperientziz, Ez dago informazio askorik, eskolan emotzen zuen basikue. Nire kasun etxinbe heziketa sexualik ez da egon, bai, basa esan zule kotuz, ia zetan zabiltzen, bai, bestela ez dain horretaz berba. Ke ba, total gitzi. Ez du okin inoiz, geure gaitzik ikasi duz gauzek. Ba, nik esango lekido, gitzi, dartu dune eskolan, honek egun baten, egun suelto bat etorten zieni, bai, bat kurtsun baten. Eta eskolan zer emon? Testu liburutak gue sexuala, netra zinue, eta metodo antikonzeptibuek, da, itesiek, transmisio sexualeko infekzioek. Hezkuntza sexuala jaso, bai, ez da integrala, ez da izen nahiko, eta asko dakuitzeko, zentzun horretan. Eta pentsatzen zu importanti dela? Claro, dana importanti, beti. Bai, importanti da. Bai, uste dut, gehiago bultzatu beharko zala eskolatatik, bai, txikitzetik, osea, naturala esateko, alan gero, pubertarora baten garanin ez esateko jijija jatema batez. Zala bakarrik sexue, askoz begeiz haue sartzin dela hor arluen, bai arlo emozionala, psikologikue. Beste iride hori sordotza guiela, ez da? Zaskanean gizakizokara eta harreman interpersonalatakuz eta gorputzegaz harreman duten gara bai. Así que, bai, hezkuntza sexuala oso importanti da eta oso gitzi dakigu. Kalera urten du, mikrofonu eskuetan, eta pregunte intzu, zuok zeuen esperientzitzik eta zeuen barrotik, zelan bizi izan zuien heziketa sexualan prozeso guztize, ia okin bazuien esperientzirik, eta okin bazuien zelako zandan, ez da? Da, pentsaten bazuien importanti dana edo ez. Entzun barren zuienak, grabadun bosatako batzuti ez danak, bai euretako batzuk, eta hemen beste bi, ez da? Eneritz, zuk ze esperientzia okinzu, zelan bizi izan zu bai, heziketa sexualan prozesue egon badan, edo zelan zundatzu zuri? Ni pertsonalki esango lekidot bai okintzotela heziketa sexuala institutuen. Bai, desde luego ez da zan, gaur egun ikusten duten moduku, pentsatzen duten modukue esan bilekidenik. Batez bele handu gendu zen gauzebi. Bat, sexu bizko transmisiozko gehizotasunek, hau da, patologize, eta bi, orgasmun fasiek. Kuriosamente ganera, aberroen dala urte asko esan da, esango lekitzut andran apakarrik, ganera. Bai, jatetu. Bitu neupa euriak ordu dakot. Bai, ez da? Bai. Andranak bauri, orain nahian kolaten baitira. Orduan aurre gauzetzu bizek. Patologize eta orgasmuek. Orduen, genitalak. Berdin, genitalak. Genitalidadie. Bai, azkanin aurra llegan nahi. Eta gero, beste manda batetik, esperientzizek esan zin oso klase ero interbentzio laburrek.
Eta nire ustez, berandu bai. Zeitzik, ze, bueno, egiz da adolescentziz ja, ba, eskarala, inosentiek, apurtzu bete hori purotasune galdu intzu infantzizen ero haurtzaruen dakunea, eta derrepenti, bom, datortzu persona bat, kanpotik, gana, esune ezetuten, da, ia, sexualidadin barri ingu berba. Konfiantza barik. Claro, eta adolescente bazarala. Ai ba, derrepente, papu epegorritzute, dana lotzatute, da lotzi zer dakar, ba, isiltasune. Bai, autozensuria azkanien. Bai, da dinozu, nongo parakonen ni orain amene Pepito, Juanito, gaz da besti, gaze, neure orgasmun barrik berbetan. Ni hablar, orgasmuek, ero, bueno, neure intimidadia, aldizela san, orgasmuk, ero ez. Bai. Orduen, uste dut, alde batetik berandu izan zala. Harin egu esan mazan, igual gauze kanbiz ingo zien. Diferentik esango zien. Igual, ez dakit. Igual beste normalidade bategaz. Bai, hori, inosentziz degaz ero. Bai. Ba, humietako jen hori altzorra, ero, hori purotasune. Eta, orduan bauri, esango lekido, nire kasun esan dela alde batetik pobrie, genitalak eta gizotasunek, eta beste manda batetik laburre. Aurritzitu paten dut, garrantzitsu dela, bueno, alde batetik, eseketa sexuala garrantzitsu dela, of course, oza, por supuesto, bai, hiru hizkuntzetan esango zut. Bai pentsan dut kanbizin bidela. Eta ez berdin esan bidela, ba, sexualidadiek dakon eta merezi dagoen begirada zabalago emoteko. Bai. Eta zuk, nago? Neure kasun behantzeko parecido. Egiz da genitalidadien bakarrik eskarizela zentra. Osa, hortik ideatik apurtzuek gitzu hau. Bueno, asko da. Bai. Asko da hori. Gure edade, osa, tartie urte biku da. Bai, bueno, igual esan lehi bai, ezitzaie diferentitor dala. Horrek asko markaten da, bai. Bai, neure kasun bai, egiz esan oso gitzi. Osa, klase puntualatan, da, klaro. Azkanen, espakosun konfiantzarik, da badatortzun, ez da, izkurso guztizen, zaio bibakarrek emoten hor asko ezin zua barka, ez da? Ez. Bai, egize da, genitalidadetik urten dule, eta bai esplike dozkuzela, beste gauze batzuk igual, ezik eta sexuala holan esan da aplaust burora etortzen ez datzuzenak. Euretako bat esan da, zer eskatuten duen interakzinuetan, zer gauzen preston hartuteko, eta batez bez zerrez. Bueno, asko da. Bai, por lo menos hortik ikuspegitzik, patologizazioen ikuspegitzik apurtzuet urten duen bai, ez da? Eta motzona eta tzitzarrotatik bai. Bai. Bueno, egize da, patologizazioe komentata, hemen igual aukera politzeaku bai aklarateko konto terminologiko bat, ez da? Bai. ITS eta ETS-in kontu dinoztazuzta. Bai. Bueno, honek danota bildugu zauen. ITS da ETS nok ez dago entzun, ez da? Bueno, ETS aparte de Entol Sarmiento taldi, danotak egu dala erderazko enfermedad de transmisión sexual. Esango leki dauinak bermientar batek. Eta ITS esango zan infekzion. Bai, euskeraz badauz, ez da? Bai. Euskeraz esango leki diez STI, sexu transmisiozko infekzio bat badan, hau da, STI, infekzinue, eta STG badan ja, geizotasune, ez da, sexu transmisiozko geizotasune. Hori, nokentzun dau? Inopez, oso gitzi. Ez que, klaro, bai, okintzune, eziketa, guk igual ja euskeraz geitzu hau, gure gurasuen edadekuek eta dana erderaz. Bai. Hori bada arazo importante bat, ez da? Bai. Eta importanti da bai, hausakitzie, ze, klaro, eskauz esaten ez da nikin bihar horren ingurun berba, importanti da. Ojo, kuidau. Oso garrantzitzu da, preservatibutako ean erabilerin garrantzizea. Claro. Prebentzio tipe, bai. Guztiz. Bai. Hori argi. Bai, klaro. Ikari sartun barik, ez da gentiri. Bai. Traumatize barik inor. Pentsa barik hartu emon sexualak esan ero ez, hartu emonako kitziek zeuzer txarra dakarrena, ez da? Bai. Eta, nago, honegase batera aprobetzata, zupakizu osakietzatik aldala bai, gratis emoten dan zerbitzu betala, honek geizotasune kontrolateko banalitikek eta, bestelako pruebak itzia? Bai, bombero etzan izen dau, ez da? Bai, exactamente. Bizkaian, esangu,
ez daiz beste Gipuzkoan eta ongo da seguramente, bai ez daiz han ze zentro dauen, bai hemen bai desde logo eta gratis da ganera. Basango lekitzu, apostu ingo lekidot, entzuten dausenan erdizek ez dakizila hori existiten da nipea. Eta da gratis da nipea. Eta aldune erabili. Hombre, importanti da, claro. Odolan analizukie eitzen duen moduen, bardin, algara ikusi eta algara txekie. Ikusteko, horrek gure esan, VIH, dakula kontzumi gara nipakarrik, ez, geure osasunen parte dala konbe bai, ez da? Eta, aparte geure osasune, bestiekiko dakun responsabilidadi be bai, no? Zu harremantuten zara momentuen, beste neonogaz, ostra, berme bat emon bitxasun, no? Ez da izelan esan, osasuntzu zauzena, inok ez da gure esun hortik... Ezer transmitite. Claro. Eta zakin bari, kanera. Eta harreman duten bazaran, ganera espadako zun, harreman monogamo bat, edo beste motatako harreman bat badako zun, eta zure oitzuren barruen badagoen, persona, sujeto ezberdinek otie, asko zerrozik izaugaz. Claro, ez da bakarrikai kondoie mintzot, bai, kondoie noiz imizu. Claro, eta ze praktiketan, ze badauz praktike batzuk zabaldu daizenak, seguridade barik, honen inguru berba, beste programa baten. Bai, bueno, ja sartu gara eta... Bai, badauz beste praktike batzuk, bauri, esan dute moduen, kondoi barik ikusi dizenak, eta oso... Inok ez dau kontemplaten preservatibo erabiltzi horretan. Eta superre peligrosu alda esan ganera. Orduan, bueno, aurritzitzen du. Cerramos parentesis. Bombero txanizera deitzu, batzutan kosteitzen dugu kontestati, bai, bueno, deitzu, insistidu, eta okin responsabilidadi. Oitzurie txikieteko. Bueno, eta hauri, ez dugu zan patologize, bai apurtzu bet informa bai, ez da? Eta, bueno, zeuek zakitzeko hori aukeri bai badauela. Ziketa sexuala deatzen okin gendure. Bai, egeizen bat, indarkirzen eta gaixotasunen prebentzioen zentraten zan. Orduan nahiko ikuspuntu negatibo eta mugatu batik landuten zala esango lekidut. Eta, bueno, zelan ez oso ikuspegi heteronormatibo eta batez be, cisnormatibotik. Azkanien generun eta sexuen kontzeptu oso zurrune ukitzen zaben oinarri. Claro, bebai, asko zabaldu de ahoz, ez da? Osea, heziketa sexual baten formal komile etartien ausentzizen, nondik ikasi du, gizonok, kaletik, eta begual esperientzik izen da konjentiri pregunteta, eta euri zabaldute, ez da, esperientzize. Bai. Eta, bebai, aitzetuen bide, hemen kasuen pornografize, ez da? Hombre. Glaukomak ez da zau moduen, pornografia izan da gurizik eta sexuala. Da. Bai. Orduan, bueno, dakuz referente batzuk, ez dizenak errealak azteko, ez da? Zei, pornografizen, holan pinzela bat emoteko, ez dut ikusten faktible ero posible da nek hau dana kontrolatia, ze, bueno, hain dago eskoerara gaur egunien, bai pentsando dela garrantzitsue batez be, gaztieri erokizen konsumiten dagoen personari, aitzetuti ez dala benetan. Osa, fikzio bat dala ikustie, ez da hitze, zehan da. Zehan dize... Zertzuk? Ara, aztu. Bai. Zehan da, direktore bat Tarantino. Bueno, justo Tarantino, ez da, bueno. Bai. Jo que se, fikziozko pelikule bat ikustilaz, ez da? Eta ikuspegi oso zehatz, eta mugatu bete moten dauela, bai? Gut esan, bakarrik erakusten da, deseo konkreto bat, eta ikuspegi konkreto bat. Hemen kasuen, maskulinizaue totalmente. Da, karo, honen peligru da, guk ikasten badun, kontadozkuien hortik, eta kontadozkuien abakarripadan ikuspegi konkreto batetik kontaikue, hauri da ikasten dune. Parentesisen artien denpora guztizen gauz. Bai, eta hor itzen dabe bai, izildu edo manda batetik tapa, dauen diversidade guztiz, ez da, ze pasaten da, niri espazten gustaten normatibu dan placer ekintze bat, por ejemplo. Edo ze pasaten da espazten gustaten holan harreman duti beste persona bategaz, ez da? Rarotzak hartzin da. Gure epokan ez dagoen informazio askorik, eskolan emotzen zuen basikue, eta beste dana kalien ikasten zantzun.
Eta normalien, aurra gertuten da, hori patologizena, no? Como, ai, ama, niri hau ez da sustaten, ene bada, zor pasako da, zeitzi nahi, ni gehizu nahi, ero, ze problema dakot, no? Niri hau ez gustateko. Bai. Da, hori, ez duelako ulertut nagoen anistasun dana. Claro, ez da hori kontaten, hori ez da sartzen diskursun. Egon nahi honetan egunetan irakurten liburu bat, oso interesantie. Eta kontaten zan dauen zelan, danadan konstrukto bat. Bale, ez dinote zer, ez dakigunik, ez da. Bai, horregaz gotena esan da, plazerrabe konstrukto moduen aldala ulertu. Osa, plazerrabe bai, erakutzin zozkuie plazer konkreto bat okitzen. Eta hori konsumiten. Da, ze pasaten da beste plazer mota batzukaz, ez da? Ez dizela, ez aitzetu, ez proba, ez dizela existiten, ez da? Bai. Gure buruen. Karo, eziketa sexuala, ni petzatut prebentzino tipu ikusitze, ez da? Olako gauzek ez pasateko, ba, igual gazti hautirik hasi bagainen horren ingurun berbaitzen, bai, ikuspegi zabalau bategaz, igual, elekidu holan aktueko edo elekide hori zabalduko, eleki esango hori hegemonikue. Hori da. Eta hor sartzin da, hainbeste aitzetu den eziketa sexuala. Bai. Ez da? Zer da, berez eziketa sexuala. Claro, igual aurrutik hasi bigara, ez da? Definiten edo, definizinu ez iztegiku, sino, etzetik ibiltzekue, geukera bilkune, ez da? Berbakaz. Bai. Eta nientza pregunti bada, ez da, zer da hezkuntza sexuala, nok emon bierdozku edo zelan lantzien dan hori. Nik hezkuntza sexuala ulertuten dut, arlo askok parte hartu bierda hori emoteko eta hori konstruiduteko. Eta nik uste badator hezkuntza formaletik, ada eskolatik, institutotik, edo hezkuntza informaletik, estraeskolarrak, lagunek, familitartin bebai, eta beste leko askotatik. Zer esango lekizu? Hori zen. Bitu, nik esango lekidot, dala gizaki guztizon sexualidadiek dakon anistasune, potentziala, hau da, urrie, landuten dauen, eta guztiz biharrezkoedan eziketia. Haulan, labur esan da, hori pentsatzen dut. Nik hor gehitzuko lekitzat bebai, barriro, prebentzinun ideie. Ez prebentzinue ulertute gehizotasun sexualak prevenidu idiez, hori bebai. Bai, prebentzinue, hegemonizen kontra, zelan aldun egin, txikitzerik, normalizeteko, normalatizen gauzek. Normalizeteko, por ejemplo, gorputzez normatibo bat. Eta hori esartziko gehizotasun moduen, edo desprezizo moduen, placer hegemonikotik urteteko, hori diversifikazio guztize komentadune, aitzetu dune, hori normalizeteko, ze normala da, naturala da, ni pentsa dut, aurtik hasi bigari zela bebai landuten, noiztik hasi bide eziketa sexuala, igual problemi da bebai, zer ulertuten du eziketa sexuala esaten du niko, ez da? Ze igual, bainetzasun persona bateri, dakona, igual, hori ikuspegi mugatue, igual pentsaten daudala platanurik ondoi emitzie. Ez que hori da ikasi dune. Hori da zabaldu dena. Gizonak okintzune. Claro, da zabaldu dena, ez da? Edo, igual pentsaten da, ala, kamasutri esplikeku orain, eziketa sexuala, klase bataku kamasutri esplikeko txai imieri, kontuz, gero, zertzuk dinozuz. Nora zungu da hori komentaten nire bostorteko umiri, zer dan penetrazinu, ez da? Hortik ikaratik nik uste betetzen dela berba. Eta, milera dauz, eta, obviamente, adaptatasun bidelan bakotzan gaitasunetara, edadiera, eta bakotzan horron bidela. Diversifikaziora, claro, ulertuten momentuen, esan dune, askoz zabalau edala hori arlue, eta ez dela bakarrik tortolitatzitzarru eta gora eta bera, horre gauze guztizekia esan da datoz, no? Eta apurtzu eta holan, labur esateko, haustantzien hemen enrogitzen gara. Gure partetik, argilotu da izen, sexualidadiek gizakizun aspektu asko pilo bat ikututen dauzela. Bai, danatan sartun baleki garan, askotan sartungo gara, gitzik ero apurtzu bekanetik komentata, badanatan sartunde guitzik musikeri peleki dauela imingo gizau hemen inoiz. Eta hori bestu gure, ez da? Musiki beguztaitu da eskulakon. Bai, guztakoriki asko ez da idea bi emotie. Eta horregaz feliz guez. Eta honek idea bizeti ez, gaur egun dakune eziketa sexualak karentzia asko dako zela, ez da?
argi itzitzi, sexu ez dela genitala bakarrik, genitalan topaketa bat, eskarala motzona eta txitzarro ibiltarizek bakarrik, horre beste asko, gauze asko gizaukari zela. Bai, eta horregaz lotute be bai, intenta inguz be bai gauze teknikuk eta sartzien, guez eta aipatu bide, bai edo bai, zer dan sujeto sexuaue esati ez da? Boom! Komenta du diversidadie, komenta du eziketa sexuala, eta hau konzeptu asko erabiltzen da ganera sexologizen, eta hori iker hildue landuten dan ere muen. Bai. Bitu, ni bakizu kurso bat itzen abiela sexologizen inguruen, eta ondin jo bueltak agabiltzez oneri kontu eri, da hain gauze abstraktue, eta espliketeko hain gauze gatza, ez dakitzera nondik hasi bez. Bai, nik esango lekiot, lagundu, mesedez, nagore. Sujetotik, ez da? Osea, zelan sujetun antonimu da objeto. Orduen, ja plantieten garizen moduen, plantieten garizen momentuen, eta presentaten garizen momentuen sujeto moduen, gauz esaten, agentzi betakule, da geukudule erabaki, ez da? Hortik azteko. Erabakiz geuk hartzen duzela, bai. Bai. Eta ez eskule hegemoni bet eta fantasma bat esaten zuen plazera aulak usan bide, eta zuen sexualidadia aulak usan bide, eta aulan harremandu bizari hori manda batetik. Eta beste manda batetik harremandu esan da, eta sexu hau esan da, sexu hau esatik ez da gure esan, zeu esan zu moduen, bakarrikari genitalak definiten gaitzuzinik, ez da? Osa, sexu hau epe bai hartzen dau, zelan harremanduten garan, eta zelan sozializeten garizen alkarregaz. Horren harreman hartu emon, horre zabalan barruen, ez da bakarri sartzen genitalia di, klaro. Eta bebai sartzen da, komentadun, horren beste bihar, azpimarratu dun, diversidadie. Persona bakotza beste bategaz harreman duten da, era diferente baten, eta danak. Danata usondo. Orduen, hori onartuten du momentuen, dana ikusko lekidu bebai natural hau, ez da? Bai, eta helburu ez da, horrek dauzen diferentzi dana borratia. Ez du gure, ez aitzetu. Zeno guz aitzetu, eta gora ipatu bai. Haunek gauze ezberdin dan atauz. Zuk aukeratu, zein guztan datzun. Eta horretaiko pespadatzun gustaten, proposatu zeuk. Bai, karo, dorregaz lotute dauz zuzenien, identidadin idei, bai, askok lotuten dauie ezik eta sexuala, sexualizazioe, sujeto sexuau esatie, norzaran, eta zeure identidadigaz, eta esan guzun horregaz, ez da? Klaro, eske, mugatuten bagauzen, eta identidade konkreto batzuk bagauzen bakarrik normalizeten, identidade, horren aspektro barrun sartzen ez dizen beste identidade danak, astuten gabiltzez bebai. Orduan, ze importanti dan ezik eta sexuala bebai, identidadiek sortuteko, ez da? Bentsaten zu importanti dala? Claro, dana importanti, beti ganera okitzie, klaro, zu norzaran, zer zaran, eta zelan egin biden bebai bestiri, no? Azkanien operan autoesagutzerako ezinbesteku dalakon, eta identidadi eta gizarremanak esplorateko eta ulertuteko espazizo bat ofrezitzen dagoelakon. Bai, bakotzan izatia sortuteko. Bai. Eta hauri dabe bai, sexuatu esatia. Ze ulertu bide, oso lotute dabe identidadi eta sexuatu esatia. Ze hori da aditzbet. Eta ulertu bide, prozeso etengabe bat moduen. Bai. Eitzen garina, bizitzen guzen inean, geure esperientzizekaz, geure ikasten duzen gauzekaz, guaz gitzike sortuten, eta eitzen geure personie, geure identidadie. Bai. Hau izango zan, apurtzu bete, sujeto sexuatu esatia. Bai. Ezta? Idealena esango zan. Oso gatza ulertuti bai, eta espliketi bai. Oso abstraktu da, oso, bai, kontzepto bat. Idei da hori, ez geratuti bakarrik, genitalidadien eta hegemonizen hortik urtetie eta bebai kontuten hartzie zelan harreman duten garan geure hartien, da hori bebadala geure identidadien parte, bebai geure alderdi sexologikun parte bebai, ez da? Eta, bebai, komentateko geratzen dazkun azkaneko flekotzue, honegaz ez du gure esan amen agotaten dizenik para nada, honek gaizek emon aldauzen aukera danak, zen eritzek esan zuen moduen asko algara luzetu,
Eta, de hecho, jungo gara bebai, gaizeatz hauek programatan zier komentaten zebokaz, danon asko dakusateko artien. niño, Claro. Bueno, apurbet biribiltzuteko bebai komentaten egon garan dana, noiztik hasi bigara heziketa sexuala, gaz, landuten, umiek parte esan bidiez, oza da, pregunte bat, handize importantie, se abre el melón. Uste dut bebai, oso gaztiek esan zangari zena, 12 urte bueltan edo, esplik esan dozkune ulertuteko. Ondino, gazte-gaztik esaten zangara nien ondino, ez dako zunien be, buru beza muebla eta kontziente bez, esara nien, esereri buruz gauzen berbetan. Orduen, ez dako zu bez, klaru, da dude, pues igual ez dako zu, ze ondino, esara zi sobre sexualidadie deskubriten, edo jolastuten horregaz, orduen, zozer, igual, difuso ondino, ordureko, eta arrotxa bebaize, bueno, desconocido, ez? Akora den zeda degaz, edo, amabi, amairu, 10 urtegaz, igual, bai, ezaiz oso nirentzako igual laburrek ziren, eta bai, nirak ordu da super lotzatute zuten aitzenela, eta nire ez dozten emoten, bestakitz konfizantzarik, edo, bueno, lotziek igual beste daneak entzin zauen, ez da? Bai. Bueno, nik neuri ikuspuntu izangot, bai uste dut gizena, bueno, entzun duzen relato gizenak dakoiena dara, enbetarinan. Aldane eran, ulertuten dauin eran, bai gaztetarik, txikitzerik esango lekidot. Bazuen, pildorak emoten. Pin. Eta lan, gitzikitzike, ailegaten dizenien heldutasun batera, derrepende ez datzu ditorko, abalantza mando bat, zer da? Bai. Eta gauzek asko komplike aldie. Eta hor daube bai, audizutan zier entzundun lotzari zen idei, ez da, klaro, da tema bat superkargata dauena sozialmente, tabuiz eta gondana, orduan, klaro, zuk lehenengoko, persona batek sexologizegaz, eziketa sexualagaz, dakon lehenengoko hartu emona badan, 15 urtegaz, hogeta 10 personako klase baten. La edad del pavo, esaten datzona. Bai. Klaro, zelan hartungu, zelan reakzionako zu hor situazioen jaja, jiji. Motxori zan dago, jaja, jiji. Klaro. Eta ez da aprobetxuzkue. Ez da. Oin, bueltimon balekitzagun oneri denari da, zibaleki garan txikiz dautik hau dan alan duten, bestera batera, bebai normalizeten gauze asko, ni pentsatzen dut, olako situazioen ez dizenela pasako zan, ez da? Ogitzi hau zen behintzet edo, uste izera zan. Bai. Ogal bestera batera. Bai. Aber, berez... Erraztu ingo zan ikuste prozesu dana, ikasketia. Bai, eta geube jaui hau edo esango leki gara geure deretzuen inguruen, osako dut esan, zuri irakasten zuieniko, bitu, zure gorputze hau da, olaku badan ez da pasaten ezebez, ganera dakuz gorputza tal batzuk dizenak publiku hauek eta publiku hauek erakusten duzenak beste batzuk pribu hauek, eta zure deretzue ez da utxarto, eta ganeran operak beraku dauen alda lan irakutzi eta holan ulertu, eta ganera deretzu da zeure gorputze dela, inoko horrez da hola gintzuten, jo, igual, abuso bat sufriten basun badakizu hori lelautik identifiketen bai, no? Bai. Lagundu altzu, desde luego. Bai. Da ganera esango txut eskola, esan txaguniko handerin hori, orduen erderaz, que nos expliquen vida sexual dagoan, no? Amabi urte okinduz, eta berak handerin, bueno, vale, vamos a explicar un poquito. Nonataten dozkuien el diario de Ana Frank, liburu. Eta gero bebai da oso garrantzitzu ez, ze ikuspuntu atetik emoten dizen horrek eziketak eta horrek eskuntzek. Ez da? Bai. Sexologisen esaten diez, esaten da hiru begirada ero ikuspuntu mota hau, zela bat prohibitibue, besti permisibue eta besti konprentzibue. Eta, bueno, lehenengoko bizek dako japurtzu bete nastie bizen artian. Prohibitibue da, aztertu guztiz. Lehen entzun du moduen Ana Frank eziketa sexuala komentateko da, de repente, el diario de Ana Frank emotie. Hori da prohibitibo guztiz. Totalmente. Zamosan adibide bat. Permisibu da, por ejemplo, movimiento hippies, dana da ondo, dana, sexo, drogas, rock and roll, danak biuzik eta... Dana barru. Bai, dana barru. Eta gero, egongo zan beste begirada bat, eta nik uste dut askoz interesantiago dela konprensibue.
ulertutie, ez da guzati ulertu, da interesati, eta pregunte keitzie, eta zuzeitzik hau, Dabitu, ke kurioso, oza, zuri haulan guztan datzu, Dabitu, niri haulan giza, eta, berba, eta, bai ez, zeran da, radikala esan bizara, eta auride, autoritaria ez. Bai. Eta zeitzik, eta de igual gero, ikasitzen zu, bestin esperientzitik. Claro. Eta ganeranik esango lekeot hori ikuspegize, dauela askoz lotu hau sujeto sexuauen ideigaz. Bai, hartzen zu zeure gorputzen eta zeure buruen kontzientzi gizau, bai bebaiz aboten zu gizau, besti bebai. Osa, harremanduten zara nenien, pregunteten zu nenien, bebaiz aboten zu eta bestikaz. Eske hori da remandutia. Bestela esango zan, zeure burugaze bakarren zutia. Hori da koitar. Bueno, bai horretan sartungo gara. Aurrera utzu hau. Bueno, hori, iruide errekalka, osta bere buelta periko al torno. Desgenitalize, hori eskarala txitzarrota motzona bakarrik, despatologize, danatez, gehizotasunek ez dela sexuologizen eta ezik eta sexualan ikuspuntu, sino anistasune ulertutia, eta hirugarrena, hori, efectivamente, anistasune, eta sujeto sexuauek ari zela danok. Sexuaue esati dela, prozesu bet, etengabie, eta sorkuntze bat. Eta ez dela eser simplie. Oso kompleju dela. Bai. Danolez, komplejuak. Azkenien sexue itesiek eta genitala baina asko gehiago da. Zer dan sexualitatea, no? Ez dela bakarrik sexue askoz begeiz hau sartzin dela hor arluen. Bai arlo emozionala, psikologikue eta sexuala berez, no? Bai bestela, nik uste dute gizartien eko tema tabu betala. Ez da bakarrik ulertutie noperan gorputze zelako edan, segustu dakun, horrek behin moten dozku apurtzu bet, izaera askoz bezabala, ez da, ulertutie geure emozinuek, ulertutie geure gorputze, emotibe informazinue, geuk erabaki batzuk hartzieko edo ez, ulertuteko diversione sexual batzuk dauzela, generoskuek egonek zela bebai, eta azkanien, noperan gorputze ulertute, errespetata, bebai, ulertuten du bestien gandik hori jaso aldule, eta beste iride hori sordotza guiela, ez da? Bueno, beti gustaten dazku bai, honegaz lotute gantzo kultural bat edo ekartie, hemen kasuen poema bat ekardu, ale esango lekide pelikule bat ekarri, kanta bat, edozein sorkuntze. Gaur? Eta gaurko esan da, Joseba Sarrion handian, bueno, ia ondo esaten moten, ze oso izen buru luzidako, nui, ia, nia, maja, jaju poemak liburotik hartu nikue, berez ez du konsulte zuzenien, guk hartun du, txalaparta argitaletziek, 2009 zen, atara zauen, Desira Placer, 78 euskal poesia erotikoaren antologitzik, eta izenburu da Bilusteko orduan. Jonago, hau lotu datzu hain euskal filologa. Parkatu, bai, Cada una... Alan esan da. Cada una barre alo. Politzo, bakotzak, etzera. Bueno, Bilusteko orduen. Ohe bazterrean besarkatu ginenean, maitasun poema bat eskatu zidan. Izterrak ene giltzurrenen ingurunean. Ez dutu zituenean, maitasun poema bat eskatu zidan. Berriro. Zer egin, poeta ofizioa ez da erreza. Rainer Marie Rilkek poesia odolesko izerdia dela esaten zuen. Zertarako ekarri izua eta ikara, izara artera. Larruak ematen duenarekin aski da. Eta dena dela, larrua jotzeko ez derrigorrez giro hain poetikorik behar. Bilusten bagara errazagoa da. Bueno,
loturien ipentzatzen nabarmena dela, ez da? Bai. Baie, punto importante bi edo azpimarratuteko. Zeitzik ekardu, no? Bai, Azpliketeko batez apurtzuet. be, loturien ondaue. Genti ongo da orain, bai, zer da bat orain, de repente. Nondik? Nondik? Poema bat, ba, honetzik. Poema batek, bueno, edo zein sorkuntze kultural, literariok asko esaten dozku, eta de hecho, gure kulture hegemonikue haulan transmitidu esan da mendietan zier. Orduan bada potentzialidadiak konseu zer da olako gaizepe baik guduzuniko landu. Bai. Eta kasu honetan, azpimarri gudu mini leko bizen, manda batetik, dinoniko, zertarako ekarri izua eta ikara izara artera. Hori, patologize, ezta? Zeitzik patologize bidu. Zeitzik hartun bidu tabuiz eta eufemismukaz, horren beste kuidadogaz, geure identidadien partedan zozer. Bai, claro, eske zeitzik erakusku holan, eske hauri da transmitiko dana, daulan ikasko da. Bai. Eta gero bestie, bilusten bagara errazagoa da. Biluzi ez zentzu literalien, bebai simbolikoki, ez da arantza usunde. Nopera beradan modoku badan, da holan sozializeten badan ganera, da soziedadiek hori eitzeko aukeri emoten batzon, ba errezago esango da dana. Naturalize garana, ez da, eta batez be, bilustu gaitze zan, ja, bengoz. Zenbat denpora. Baitze. Tapata eta tabuiz eta ya está bien. Baitze. Bai. Muy bien. Da, bueno, bermiotarrez zelan itzen du. Zelan ez, zelan dugu gara beti bermiotarra itzetu barik. Claro. Bueno, gure minetan badau, mingainetan badau, ja, bai, bueno, apurtzu gehi zau. Claro, ze Geure berbatzuek. Badauz berbak, erabidiez, ez igual holan batuen erabiltzen dizenak, edo esain esplizituek, bai egon badauz, eta euretako biek arkuz gaur. Euretako bata, sexuen edo baliokidi esango likidena, karnadien. Ez dakinentzat, adiera edo esanai literala karnadina da, arraintzen hitzeko amun punten imitzen dana, ez da arrainik eta bertan atrapateko, arrainik atraiteko esangu, eta esan dute modun, berez zentzu ez literalien edo lehenengoko adiera sarrato horretatik urteten dagoena da, sexue bera, ez da? Bueno, adibide batzuk ulertuteko. Etzu moten pareji karnadarikela. Aurdu hori, karnada fresku bile. Karnadarik etzoniko moten degoiuk esaten dieuren arti. Hori da lehengokue, eta bigarren nabe asko gustadaztena, esan da apaizu egin. Apaizu egin, zentzu adiera literalien, apaizue da, ez dakinentzat, arrainek atrabateko erabiltzen den instrumentuz da, normalin fitzigaz eta amugaz egin jauten dana, bai ez literalien da larruzo. Adibidiek. Apaizue eitzen zundi are tonpoire. Ez da ondino apaizu itzeko ordu gero. Apaizu eitzen dauzenien ez dako inon pentsamentorik ero. Guk apaizu itzen du goizien, atzaldien, da gauen bebai. Babi duzen du. Basorizonak. Orduen, adibidek izau dauz, berbak izau topako zuie, eta itzurrez esan da, bermiotarra liburu. Bertan dau nondik hartun dizen oneranak, eta nondik sortu zan hori liburu eta egitasmue, interesabako zuien, errezdako zuie topatie. Eta, bueno, bebai, gudu aprobetza hausek zinue, ze askotan, igual situazio gatzatan eta oten gara, imagine, zuez, beti mitzan da dibide barriña, bai, zuz ambulatoizura, da tokaten datzu igual, bermiotarrastan mediko bat, seguramente. Pasa da, Pasa, askotan pasaten da. Bai. Amen. Da, klaro, zelan esplikeko txagu, ba, igual gu ez, onguk egarten duz, motzonan, eta esplike gutzagu. Bai, zelan esplikeko txagu, bermiotarrastan persona bateri, osea, motzona berbi ezetuen ez dagoen persona bateri, erderarazo barik. Hori de. Ze jolin, osea, tristi bada gero danok euskeraz dakintze erderarazoti. Orduen, guz alternatiba aktualiza hauek proposatu, hau da, kosetza apropiatu eta lalzari egon ados edo ez, eta hartun bakotzaku daun moduen. Hori de. Bai edabe bai, idea bat emoti edo ez erabiltzeko beste hizkuntze bat, euskeriztanik beste hizkuntze bat, eta lesateko euskeraz egindanak ulertutuko modun be bai. Bermiotarra desprezide barik, ojo, Bermiotarra esintze desprezide. Esintze. Orduen, lehenengoko alternatiba,
larrua jo, esaten du niko, ba bueno, berbak ekarritze bermiotarrera, larrue bermiotarrez narrue esaten du, orduan apurtzu geure intze, eta jo, ez du esaten edo jo, horregaz auskerigaz, esaten du jo. Narruzo. Narruzo alternatibie. Bai, geure hitzeko apurtzu epe bai, ez da? Bai. Eta bigarrena da, ba, esaten dan honek ez dako horren besteko kanbizoirik, sexu harremanak edo hartu emonak, okin, punto. Hartu emonak okin politze da. Bai. Gero, genitalana, beste programa baterako, bai, komentaku, hor salseo gizagongo bat. Eta elkarkuz bebai alternatibe, ze hori bebada intentzin usta. Bai. Segun hautipe gudu zentzun, Bai. Bueno, luzetuko barre enkuestaren batero. Bai. Urrengoko programan, ba, asko giza usartungo gara kontzepto klabi hauetan. Gizen erabili dizenatan, ba, sexue, kopuli ezer da, eta beste horren beste komentakuz. Eta, bueno, zegoen laguntzin nube eskatuko, esan duten moduen, pregunte bazalduku, eta ian ematen basarin kontestaten, bale? Zeuku zuien eran, alzuie Instagrametik, ero telefonora deitzute, itzukiko telefonora deitzute. Edo WhatsAppetipe bai. Edo WhatsAppetipe bai, eso es. Anime eta da kontesta danon arteko elkarrezketa konversazio poliz bete itzeko gopu bai. Bueno, eta akordati arren telefonue, gure bazuien eta mesedez, bai, bota, anime, esango txuti, beratzi, lau, 3, beratzi, 2, 5, 6, 7. Hauri deitzukiko telefonue. Anime. Hau esan da gaurkoz, eskerrik asko eneritz. Eskerrik asko nago. Eta eskerrik asko batez be, geurete japeko berotasunin egon zarin dan hori. Plazerra esan da.